Kristau senideok. Joan den igandeko evangelioan, Jesusek zera erakutsi zigun. Jainkoari etengabe egin behar geniola otoiz, etxigabe. Eta horretara animatzeko hau esan zigun, guztiz seguru esan ere. Eta jainkoak ez ote die justizia egingo, gau eta egun deiadarka ari zaizkion bere aukeratuei. Zain edukiko ote ditu luzaroan, justizia berehala egingo diela diotsuet. Beraz, Jesusek erakusten digunez, jainkoa justizia egile fidagarria eta azkarra da bere aukeratuen alde. Evangelio pasarte horren segidakoa da gaur entzun dugun hau. Eta bertan, Jesusek beste zerbait ere erakusten digu egiazko otoizaz. Otoizlariak ondo jakin behar du ze jainko klaseri zuzentzen dion bere otoiza. Hori argitzeko gogoan ardezagun aurreko igandean bezala gaur ere jainkoa epaile irudian agertzen zaigula. Lehen irakurgaiak horixe esan digu hasi orduko. Epailea da jauna. Eta baita beste hau ere, apalaren otoizak odeiak zulatzen ditu, eta ez du onik bere helmugara iritsi arte. Ez du etxitzen, goigoikoak esku hartu eta errugabeari justizia egin arte. Beraz, ze epaile klase dugu jainkoa. Nolako justizia egiten die bere aukeratuei luzaroan zain eduki gabe. Hori argitzen digu Jesusek gaur, eta ez azalpen teorikoz, abstraktuz, adibide konkretuz baizik. Bi gizon igo ziren tenplura otoitz egitera. Bata fariseua eta bestea zergalaria. Ez dugu zertan dudatu fariseuak jainkoari agertzen dion portaera zintzo hori. Ez du lapurtu eta bar. Eta paraua eta amarrenak betetzen ditu. Zutik otoiz egiten dio bere barruan jainkoari ustetsu, arro. Eskerrak ematen dizkizut ene jainko, besteak bezalakoa ez naizelako. Ez da zergalari hori bezalakoa ere. Zergalariak berriz ondotxo daki jainkoaren eta gizakien aurrean bistako lapur bekataria dela, lotsagabea. Urruti gelditurik, etzen begiak zerura jasotzera ere ausartzen, baizik bular joka hitz laburrez mintzo da, ene jainko, erruki zakizkio bekatari honi. Eta Jesusek, ara zer diotsuedan, azkeneko hau, jainkoarekin adiskideturik itzuli zen etxera, bestea berriz ez. Deigarria da, Jesusek dakarkigun jainkoa olako epailea izatea. Esku hutsik ez ezik, injustiziaz zikindurik apal aitortzen zaionarekin adiskidetzen baita. Eta alderantziz, ez da adiskidetzen beren erlijio eta moral dezentziaz baliaturik, izen txarreko jendea
bezalakoak ez direlako, eskerronez eta ustetsu arro Jainkoaren gana dijoa zenekin. Konturatuko bagina, pixka bat bada ere, nolakoa den Jesusen Jainko eta aitak egiten digun justizia. Ez da bakoitzari bere egiteen arabera merezi duena ematea. Eta horrek ez du esan nahi, on egiteak edo gaitz egiteak axola ez duenik. Jesusek erakutsi eta bihotzeratu nahi diguna beste hau da. Jainkoak egiten digun justizia bere erraietako maitasunetik egiten digula. Eta maitasun hau samurra eta guztiz librea dela. Egiazkoa, subiranoa, sortzeko eta barkatzeko indarduna. Gure morala eta justizia beharrezkoak izanik ere, ondo dakigu zein urri eta eskas gauzatzen ditugun gure munduan. Morala eta justizia horren neurrira aritu behar balu Jainkoak gurekin, mundu honekin, zer eginik ez geneukake. Ez, Jesusek beste Jainko bat agertzen eta eskaintzen digu. Jainko epaile errukior honen aurrean denok gara bekatari. Denok. Eta inor ez gara nor bere etxean sar gaitezen. Baina berak sarbidea ematen digu eta abegionez hartzen. Hori bai, bere aurrera guk irabazitako eskubidez urreratzen bagara. Eta lagun urko bekataria baino hobeagoak garen ustez, guztiz oker gaudela probatu araziko digu Jainkoak. Modu askotara. Ez gizonoko idugun bezala. Tiroka, borrokan, violentzia erabilez. Jainkoak bere bideak ditu, baina arroa behera botatzen du. Hobe beharrez. Hain zuzen ere, beraz, Jainkoak arrotzen geran einean, bere errukiz epaitu egiten gaitu. Eta bihotz berritu arazi. Ez zigun alferrik esan Jesusek, zintzoen gana ez, bekatarien gana etorria naiz. Eta azkenik, Jainko epaile erruki horronek, lagun urkorik inor ez epaitzen erakusten digu. Egiaz ez gara inor baino gehiago. Eta garen eta dugun ontasun guztia Jainko honen doaina dugu, dugunean eta garenean. Eta zenbat eta bekatariago den gure lagun urkoa, orduan eta errukitsuago izan behar dugu berarekin, Jainkoak dion errukia adieraziz. Guzti hau, erruki hau gauzatzen digu Jainkoak Eukaristia honetan, eta ez Eukaristia honetan bakarrik. Datorren asteko geure eguneroko bizitza, gauden tokietan.